Izenburuan uztartu nahi izan ditugu bi kontzeptu, ezta? Batetik euskeraz bizi algara Tolosaldean, alegia euskeraz egiten dugu, ez dugu euskeraz egiten, beharraina egiten dugu euskeraz, al baino gutxiago, eta biharna hain justu hori izan da, euskeraz bizi algara Tolosaldean, daukagu gaitasunik, daukagu posibilitaterik euskeraz bizitzeko, bi galdera horiei erantzun nahi diegu hitzaldi hortan, eta hortarako hainbat datu, hainbat azterketa bildu ditugu. Orain hilabete batzuk komentatu genuen, nola galtzaundi berraldaketa prozesu batean zegon, Tolosako esparrutik zabaldu egingo zala, Tolosaldeko 28 herrietara zabalduko zala, abenduaren 3an Euskararen egunean egin genuen nolako aurkezpen sozial moduko bat, herriz herri, mosaiko bat osatu zen, eskualdeko 28 herriekin. Eta behin ja hori izan zen nolabaiteko plazara agertze bat, ezta? Egia da askoz lehenagotik ja sukaldeko lana martxan dagoela, lantalde bat martxan dago, eskualdeko hainbat eragileekin harremanetan hasita gaude, eta pixka bat izango da behin plazara egin genuen abenduaren 3an, orain ja egoeraren azterketa bat plazaratu nahi dugu. Tolosan izango da lehenengo hori, hor eskualdeko datuak emango ditugu, kalera bileraren neurketa egin da eskualdeko 28 herrietan, eta Tolosako askoizpen horretan datu berri batzuk ere emango ditugu, abenduan Tolosako kalera bileraren neurketa egin da, beraz datu berriak ere badauzkagu. Orduan, horiekin guztiekin saiatuko gara erantzuten euskeraz bizi algara eta euskeraz bizi algaitezke Tolosaldean. Datu berri horiek jakiteko gonbidatzen ditugu guztiak bertaratzea, gu hor ez dugu aurreratuko, baina euskararen egoera hori, egoera ona edo txarra aurkitu duzuen azaltzerik izango da, ez? Bai, ona edo txarra, bakoitzak bere iritzi edukiko du, saiatuko gara datuak ematen eta datu horien interpretazio bat egiten. Gero, onak eta txarrak, txamponak bezala bi alde dauzkate datuek ere, baina bai esamarra daukaguna da, batetik, Euskal Herria oso zabalean hartuko bagenu gure eskualdea dela, euskarak osasun onenetakoa daukan eskualdetako bat, beraz horrek ere ematen digu abantaila puntu bat, baina horrek ere ematen digu ardura puntu bat, eta hortan bereziki indar egin nahi dugu, eta hitzaldi hortan ere saiatuko gea hortan. Tolosaldean lan asko daukagu egiteko eta Tolosaldean ardura handia ere badaukagu euskara dagokionez biderakusle izan gaitezkelako beste hainbat eskualderentzat. Eta beste txamponaren beste aldean ere badaukagu 28 herriri buruz ari gara, 28 herri asko dira, horietako asko txikiak dira, eta ikusten ari gara azkeneko urte hauetan txiki horietan azaltzen ari direla nolabaiteko ahultasun batzuk, datutan erakutsiko dugu euskara gaitasuna jaisten nola ari den herri horietan, etxeko erabilera jaisten nola ari den herri horietan, eta aldiz beste herri batzuetan, Tolosaldearen kasuan herri handienetan, euskara pixkanaka gorantz doa, bai ezagutzen bai erabileran, nolabait ere Euskal Herri osoan gertatzen ari dena, alegia eremu euskaldunenak pixka bat ahultzen ari zaizkigu eta ahulago zeuden eremu horiek pixka bat indartzen ari zaizkigu. Guztio jakiteko eta gehiago jakiteko, nora joan bardu jendeak? Datorren asteazkenean izango da, Tolosako kulturetxean, arratsaldeko 6:30etan, eta izango dute, batetik aurkezpen bat labur egingo dugu, galtzaundi zertan aritu den azkeneko hilabete hauetan, bestetik hainbat datu eta azterketa bat eskainiko dugu, eta hirugarrenik 2018an hainbat erronka bat dauzkagu, Tolosaldean bertan galtzaundi indartzea izango da erronketako bat, beraz orduan, Tolosan hitzordu bat asteazkenean kulturetxean atxaldean, ondoren gainerako herrietara joango gara, eta ja martxan hasi nahi dugu euskaraldi horri begira eta galtzaundia eskualde osoan indartsu egoteari begira.